guztioi. EAJak eta PSEek aurkeztu egin duten gizarteratzerako eta diru-sarrerak bermatzeko lege proposamena hurrengo legegintzaldean atera botatzea edo gutxienez nabarmen aldatzea eskatzen dugu. Pasaden urtean, erreforma honek planteatu eta gero, Euskadiko zenbait sektoreko erakunde, talde eta kolektibo sozialei mahai batean parte hartzeko deialdea egin zuten, ekarpenak egin genitzan. Egin zen azterketaren ondoren, hainbat puntu azpimarratu behar ditugu. Ezinbestekoa dela sistema honek errealitatearen analiziarekin batera indartu, eguneratu eta hobetzea, pertsonen bizitza hobetu ahal izateko eta behar duen zilegitasun soziala eta politikoa ematea erabat beharrezkoa dela. Gure lurraldean datu adierazgarri batzuk ditugu. Emakumeak dira pobrezia egoera errealen 45%. Emakumeak buru dituzten guraso bakarreko familiak pobrezia egoeren 30% dira. Biztanleen 8% bizi dira pobrezia arriskuan, hilean 540 euro baino gutxiago dute bizitzeko. Biztanleen 32,4% bizi da ongizate gabezia arriskuan hilean 811 euro baino gutxiago dute bizitzeko. Eta Euskadiko pobrezia eta gizarte desberdintasunari buruzko inkestaren datuaren arabera, pobrezia arriskuan bizi den biztanleen zati handi bat ez da sisteman sartzen, hainbat arrazoi direla eta sisteman sartzen diren biztanleen zati handi batek ez du pobrezia egoera gainditzen lortzen. Datu hauek kontuan izan da zer azpimarratu nahi ditugu. Beharrezkoa dela gizarteratze sistema egoki garatzea eta eskubideen aitortzan aurrera egitea. Nola, diru-sarrerak bermatuta izateko eskubidea eta gizarteratzerako eskubidea bermatuz. Funtsezkoa dela lege proposamen hau darabilen bizikidetza unitate kontzeptua birplanteatzea. Euskal gizartearen errealitateari begira, honek ezartzen dituen mugak RGIa jasotu ahal izateko ezabatzeko. Ezinbestekoa dela pobrezia edo gizarte bazterkeria bizi duten pertsonek gizarte prestazioak eskuratu ahal izateko irizpideak berrikustea, bizirautekoa nahikoa izan dezaten. Prestazioak behar dituzten jende guztiak sistemaren barne sartu ahal izateko eta ez aldrebez, pertsonak babes sistemaren kanporatzea helburu gisa izatea. Premiazkoa dela prestazioen zenbatekoak berrikustea eta azken urteetan egin diren murrizketak atzera botatzea. Eta azkenik garrantzitsua dela sistema argia, irisgarria eta ulergarria izatea. Ere azpimarratu nahi dugu. Arreta berezia eskaini behar zaie bereziki kalteberak pairatzen dituzten kolektiboei. Legearen diseinuan genero ikuspegia txertatu behar da, hau oinarrizkoa da. Legea emakumeen kontrako indarkeriari eta etxeko indarkeriari aurre egiteko Istanbuleko hitzarmenera egokitu behar da. Haurtzaroaren interes gorenari lotuteko ikuspegia txertatu behar da, eta 18 urterekin gure babes sistematik kanpo geratzen direnen pertsonei arreta berezia eskaintzea. Guraso bakarreko familiei arreta eta babesa emateko neurriak aurrikusi behar dira, bereziki emakumeak buru dituzten familiei zuzenduta. Pentsionista nukleoaren kontzeptua berrikusi behar da. Urritasun arazoak dituzten pertsonei arreta berezia eskaintzea. Errefuxiatuentzako eta berrigabentzako arreta zaindu behar da ere. Kolektibo hauek jasaten dituzten zailtasun berezien ondorioz ezinbestekoa da, eta asilo eskatzailei erreferentzia egiten dieten kontzeptu juridikoak berrikusi behar dira. Eta azkenik, gizarte bazterkeria larria bizi duten pertsonei arreta eta sarbide aukerak emateko neurriak bermatu behar dira. Gaur hemen bildu garen erakundeek eta kolektibo sozialak Euskadiko gaur egungo errealitate sozial aztertuz sistema osoa berrikustea, hobetzea eta zabaltzea ezinbestekoa dela ikusten dugu. Eta bide honetan lan egiten jarraituko dugu, pertsona guztien giza eskubideak bermatu ahal izateko. Eskerrik asko.